Office edo LibreOfficeko dokumentoak igotzen ditugunean Google Drivera, Google dokumento ofimatikako dokumentoak bezala igotzeko edo bihurtzeko aukera izanen dugu. Ikusiko dugu nola. Igoko dugu Word bat, kargatu fitxategia, erabiliko dugu aukera hori, eta Word dokumento bat igoko dugu Drivera. Bale, igo du, eta ikusten duzue Wordeko ikurra duela, eta baita ere Wordeko estensioa. Bi klik egiten baldin badugu, estensio batekin ikusi ahal izanen dugu, eta baita ere editatzeko aukera. Gauzak aldatu egin ditzazkegu. Eta jarraituko du Word izaten, Word dokumentoa izaten. Nahiko bagenu bihurtu Googleeko testu dokumentoa, hemen tresna honetan, tresna barra honetan, archivo guardar como archivo de documento de Google aukera erabili beharko genuke. Kasu hontan, bihurtzen du ja Googleeko dokumentua, hemen ikur honetan ikus daiteke, eta gainera agisatu egiten dugu, zoriondu egiten gaitu pixka bat Google dokumentoa bihurtzeagatik. Ikusten duzu Google dokumentoa dela, hau da Word dokumentoa, eta ikusten duzuen bezala izten bali maitugu biak, karpeta honetan biak egonen dire, bai Google dokumentoa eta bai Word dokumentoa. Ezabatuko ditut biak aukera bat ikusi ahal izateko. Ezarpenetan aukera daukagu, ezarpenak hautatu, eta bihurtu kargatzeak aktibatzeko aukera izanen dugu. Kasu honetan, erraten diguna da, kargatzen ditugun dokumento Officeko edo LibreOfficeko dokumentoak Google dokumentoetara aldatuko dituela eta formatu hori jarriko diola berez. Hori aktibatuta uzten baldin badugu eta igotzen baldin badugu berriro fitxategia, kostatzen zaio pixka bat gehiago bihurtu egin behar duelakoz bide horretan, eta ikusten duzuenez, ez ditugu bi dokumentoa, baizik eta dokumentoa igo egin du, baina bihurtu Googlekoa ere. Irudi honetan ikus dezakezuen bezala. Irekitzen baldin badugu ikusten dugu tresna barra Googlekoa dela, eta bukatzeko besterik gabe komentatu bihurketa edo bihurtze horretan ikusi duzuen bezala, gure dokumentoak oso gutxi ez du deus ere galdu, gero eta gehi eta hobeto ari da egiten bihurketa hori, baina hori bai, taulak oso landuak eta zutabe askokoak eta baldin badira, posible litzateke formatoan gehiago galtzea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.